Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abenduak 19, asteartea da, eta bi gonbidatu izanen ditugu gaur. Batetik eta ohikoa zenez, aspalditik ez zetorren Patxi Urrutia hemen egonen da, aktualitateaz hitz egiteko, eta bestetik Asier Biurrunekin hitz eginen dugu. Asier Biurrun Nafarroako korrikako koordinatzailea da, dakizuenez hurrengo urtean, martxoaren 14tik 24ra, korrika izanen dugu, hemen, Irunetik Baionarako ibilbidearekin, eta Asierrek zenbait xehetasun kontatuko dizkigu, baita Arro herri leloak esan nahi duena, eta aurtengo helburuak ere kontatuko dizkigu, baina beti bezala elkarrizketak baino lehen guazen betiko edukiarekin. Guazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1940an, Franklin Delano Rooseveltek 3. aldiz zin egin zuen AEB-ko lehendakari kargua. Urte batzuk geroago, 1983an, Ramon Oña Ederra Bergara Katxu erail zuen Galek Baionako Kaietenia tabernan lanean zegoela. Etako kidea zen, errefuxiatua eta 23 urtekoa. Egun berean, baina 1984an, akordio baten bitartez, Erresuma Batuak eta Txinako Herri Errepublikak deklarazio bateratu bat sinatu zuten Hong Kongo gaiaren inguruan, eta haren arabera, 1987ko uztailaren batean, Txinaren eskuetara itzuliko ziren 150 urte Britaniar izan ondoren, Nankingo ituna sinatu zenetik. Eta bukatzeko 2005an, Evo Morales Boliviako presidente izateko aukeratu zuten. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik Arrosadiako irakurle taldea Argiantza. Arrosadiako liburutegiko irakurle taldeak Peio Lizarralderen Argiantza liburua izango du hizpide. Aizegoa euskara taldearekin bat antolatutako ekitaldia da eta arratsaldeko 6:30 hasiko da. Bestetik, Marcos Jimenoren 101 letrakartel. Joseba Sarrionandiak Marcos Jimenoren 101 letrakartel bere azken liburu aurkeztuko du Laban arratsaldeko 7:00. Santi Leonek aurkeztuko du solasaldia. Ostegunean batetik ipuinaren ordua Maitane Perezekin. Maitane Perez, ipuin kontalariak istorio berri eta ziragarriak kontatuko ditu ordu betez, 4 eta 8 urte bitarteko txikientzat. Jardueran parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da, bestetik irakurle taldea, Iriondakin solidoak. Sanduzelaiko liburutegian, Jon Alonsoren Iriondakin solidoak liburua izanen dute hizpide. Arratsaldeko 7:00 ekingo dio irakurle taldeak saioari. Fertxu Izquierdo idazleak koordinatzen du saioa. Ostiralean, Obeixilik. Obeixilik, Itziar Ituño eta Ramon Agirreren antzezlana Gaiarreko oholtzan ikusteko aukera. Ez zenuen zertan esan, eta batez ere fedetxarreko baten aurrean. Hain zuzen, gaur egun, edo zer esan da ere, eztabaidarako gai bihurtzen baita. Mitxu, klima aldaketa, amatasun subrogatua, eztabaida dantzan dago, baina non eta nola eztabaidatzen den beste kontu bat da. Ez dakigu, hala abiatzen da obra. Arratsaldeko 8:00 Gaiarrantzokian sarrerak 8 euroren truke. Larun batean, Leiotikan taldearen kontzertua. Iruñeko punk rock taldeak disko berria aurkeztuko du Totem Aretoan. Etorkizuna ginenean. Aingura izango da kontzertuko talde gonbidatua. Arratsaldeko 7:30 izanen da sarrerak 12 eurotara. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gobernukideek nabarmendu dute gehiengo sozialak aldaketa babesten duela Iruñean. Asteburua baino lehen, EH Bilduren, PSN-ren Geroa Bairen eta Kontigoren arteko akordioa itxita izatea aurreikusi dute. Udalaren oposizioak ohartarazi du osoko bilkura eteteak diru sarrerak galtzea ekar dezakela. Belosoko bidegorria 4 milioitan esleitu zen. Beko berrietan batetik Iker Aiesak atarrabia erretratatzen du. 59 bizilagun ikatz ziriz margotuta kulturetxean.
Bestetik, intereskolarra, parte hartze errekorra. Argazki nagusian, Luis Zabalzak Jagoba irribarretsu bat hartu du, Cesar Muñainen eta Braulio Vázquezen barreren aurrean. Titularrean, Zabalzak eta Brauliok arrasate dute. Bere jarraitutasunaren alde daude, baina lehentasunezkotzat jotzen dute negoziazioa hasi aurretik salbazioa bideratzea. Eskuineko berrietan batetik otsailaren amaieran erabakiko da eskolaguna aldatzea. 72 ikastetxe itunduetan zuzendaritza bakoitzak markatuko du prozesua. Bestetik gazte bat atxilotu dute Iruñean emakume bat lapurtzeagatik eta bortxatzeagatik. Argazki txikian, Iñaki Larraia, 33 urteko esperientzia bankan, Sodenako zuzendaria dena. Jarraian, foru gobernuak beste 4 milioi utziko ditu Sunsundegi salbatzeko. Beste berrian, lan praktikak egiten dituzten LH-ko ikasleek 2024tik aurrera kotizatu ahal izanen dute. Eta bukatzeko hipoteka arintzeko neurri berriak 38.000 euroraino zabaldu dira. Diario de Navarrako titular nagusian, Ibarrolak 20 proiektu utziko ditu martxan Iruñean bilduko hurrengo alkateari. UPN-PSN haustura areagotu eginda igandeko elkarretaratze jendetxoaren ostean. Argazki nagusian, Luis Zabalzak Jagoba arrasate babestu zuen komunikabidekin egin ohi den Gabonetako topaketan. Titularrean, Osasunak Superkopako bere zatia nahi du. Kluba RFF-arekin hitz egiten ari da 1,5 milioi baino gehiago lortzeko. Eskuineko berrietan, Iruñean 60 urte inguruko emakume bat bortxatu eta lapurtzeagatik atxilotu dute. Egilea 20 urteko gazte bat da, eta gertakariak larun batean jaso ziren artxiboaren ondoan. Bestetik, ikastetxe nafar bakoitzaren jardunaldia aurre matrikularen aurretik jakinen da. Bukatzeko mutualisten ehunka erreklamazio PFZ-etan gehiegi ordaintzeagatik. Garako titularrean, EAJak eta PSek ere ez dute lortzen kontuak ateratzea Gipuzkoan. Joan den astetik, PPren eta Elkarrekin Podemosen ezezkoarekin, atzo EH Bilduk atzera bota zituen Gipuzkoako aurrekontuak, zaintza sistema publikoaren inguruko desadostasunak zirela eta. Eskuineko berrietan, EAJ, PSE eta EH Bildu bat datoz, inbertsio publiko fosilak etetearekin. Iruñean bestetik Ibarrolak paralisia ukatzen du, baina udal jarduera geldiarazten du kostua gorabera. Argazki nagusian, erasotzailearen zigor gabetasuna eta konplizitatea arbuiatzen dute Gernikan. Lointek Gernika taldeko entrenatzaile ohiaren aurkako salaketak 2022ko ekainean jarria, baina orain ezaguna direna, gogor jo du herrian. Mobilizazio batek salatzailea babestu eta klubaren jarrera kritikatu zuen atzo. Behan batetik Gazako genozidioak AEB-etako unibertsitatetako tentsioak pizten ditu. Bestetik, Txilek gaizki ezagutuaren alde egiten du, erreferendumean txarrenaren aurka. Jarraian, Realak PSG Mbaperen aurka jokatuko du final 8renetan. Bukatzeko Gironak ez dio aukerarik eman Alavesi 3-0 geldituz eta lidergoa berreskuratu du. Berrian, berri nagusian, Beskoitzeko ikastola lurrik gabe utzi du herriko etxeak. 10 urte egin ditu lursail publikoan, prefabrikatutako moduluetan, eta ikastola prest zegoen eraikin berriaren lanak bere gain hartzeko, baina udalak ez zuen orion hartu eta hitzarmena eten zuen atzo. Alboan, argazkian, Nerea Ibarzabal. Ibarzabalek dioenez, esateko duena entzun zedin nahi zuen, entzulea ez distraitzea. Behan, haserrea Gernikan, protestak egin zituzten atzo. Lointek Gernikako kirolarduradunak ustez adingabe bati egindako sexu erasoengatik. Alboan bukatzeko Atefabu Saif, Paneko kultura ministroaren hitzak. Israelek 75 urte daramatza Palestinarren aurka garbiketa etnikoa egiten. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Iruñeak 250.000 euro galditzake, Ibarrolak bertan bera utziriko osoko bilkuranen kontura. Kontribuzioaren gaurkotzea ez onartu izanak eragin dezake diru galera. Bitartean EH Bilduk gero abaiketa zurekinek udalaginte taldea osatzeko negoziazioekin segitzen dute. Astebururako akordioa loturik egotea espero dute. Beste berrian, Kristina Berasainek Sahara herri bat erresistentzian liburua aurkeztuko du gaur.
Arratsaldeko 7etan Katakraken izanen da aurkezpena. Kazetaritza kronika bat da, ez da historia eta geopolitika hutsa. Historia handi hori historia txikiz arilkatu dut, azaldu du Berasainek. Eta bukatzeko zainketen aldeko ituna sinatuko dute Sakanan. Nafarroako Berdintasun Institutuak sustatutako ituna lurralde osorako proposamena da. Sakanako mankomunitateak gaur sinatuko du. Zainketak politika publikoen erdigunean jarri eta gizartea eta erakundeak haien inguruan konprometitzeko proposamenak eta interbideak diseinatu eta antolatzeko hitzarmena da. Oiana Gaio, Sakanako mankomunitateko berdintasun teknikariak uste duenez aurrera pausua izanen da bizitzak erdigunean jartzen hasteko. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan eta aspalditik ez datorren kolaboratzaile batekin hitz eginen dugu, Patxi Urrutiarekin. Ongi etorri, aspaldiko. Mirezke. Oporrak, edo, bueno, ez dakit, jubilatuek. Zaten dituzuen deskantxo horiek, ez? Nahazten ditugu pixkete deskantzuek, oporrak, eta ateraldiak. Bueno, azken egunean utzi genitun gai horiak aipatuko ditugu gaur ere, ze tamalez jarraitzen dute garrantzi handia izaten, eta batez ere aipatzearren Gazako liskarra, gerra, nola jarraitzen duen kontua, ez? Ikaragarria eta ikaragarri izaten segitzen du gainera. Atzo dena den atzean elkarrizketatu zuten euskal kazetari bat, hor dagoena Etxegarai edo, eta argerten zuen beraiek ez direla, kazetariak ez direla sartua Gazan. Ez dituztera uzten hor pasten, muga atzua direla, ez dute irakutsi nahi zer gertatzen ari den, baina gerra eta guztiz ere zenbait informazio heldu dira, eta bueno, zenbait foto ere ikusten ditugu, horren inguruan, argazki ikusten ditugu, eta konturetzen ari gara animbereko sarraski egiten ari dela. Badirudi, dirua den neurrian personak zibilizatu garenok, baina bitarteko guziek eskura izanik ere, gero eta askoz ere astopituago bihurtzen ari gara personak, eta elkarri animeleko kalteak egiten ari gara, ez? Gazan gertatzen ari dena, edonor izutzeko modukoa bada, zeren eta, ez dute ez da gerraren legeak ere errespetatzen. Badakigu gerra batean lege gutxi izan daitekela, ez da horiek ere, eta azken finean kezka bakarra da, personak hiltzea, desegitea, baina gainera hiltzeagatik. Inolako arazorik, inolako deusik gabe. Eta gai honten Europarrak edo lehenengo mundukoak zerbait gehiago egin beharko genuke horrelako gauzak saiesteko gure aldetik, eta ohiturak eta edozen gauzak aldatu egin beharko genituzke. Ez da lehenengo aldia, lehenengoan norbaitek komentatzen ninduen eta erraten zidan, nola zenbait arlotan ere, zenbait lekutan ere horrelakoak gertatu diren, eta komentatzen zuen Argelia, frantsesak Argeliako gerran 1.000.000 bat hildako izan zen. Zer zen gibeletik? Zibilizatu nahi zituzten argeliarrak errango zuten frantsese, baina gibeletik zegoena zen Argeliako petrolioa Frantziako konpainia handia bere ganatu nahi zutela. Eta horrelako gauzak direla eta dirua dela, ez dakit zer dela eta personek erabiltzen ditugu, ez da animaliek ibiliko genituen moduan ere. Eta, hau Gazakoa luze bihurtzen ari da, nik uste dut horrein mugitzen ari gara, baina askoz ere gehiago mugitu egin behar dugula, eta nola baitera hasi beharko dugula pentsatzen jendeok zer garen, zertarako garen, zer egin dezakegun, gure ingurukoak zenolako eskubideak ere badituzte eta guk kendu nahi egin dizkigu, guk araten dutenean da, hemen Europa, Amerikar mundu zibilizatu hortan bizigarenok, ez? Ikaragarriko sarraskiak egiten ari dira, gehien bat emakumeak eta umeak zafratzen ari dira, baina ni ez egin oraino iritsi gaitezken astakeriak egiten, gainera inbertze bitarteko izanik, zientziak aurrera pausuik eragarriak ematen ari den biztertean, eta gu berriz betiko leloan elkar hiltzen bizo zen truke. Eta zuk uste luze iraunen duela, oraindik? Ez dakigu zer gertatuko den, baina nik uste nuen hori beharra bukatuko zela, zerengatik beti erraten ziguten munduko ejerzitorik azkarrenetariko bat zela
horkoa, eta ikusten ari gara ez dagoela horrelakorik. Eta, bueno, pues azken finean bate bere herriaren alde, bere eskubideen alde borrokatzen duenean ere, nonbaitik indar gehiago edo ateratzen du. Zeren, bueno, pues badirudi, ez dagoela konparazioak ere talde politiko bat, estatu baten kontra. Gainera, armatuena, gainera, bueno, pues, bitarteko guzia bazituenak, teknika guziak, gerran sutsuki fuerte aritzeko, eta bat batean konturetzen gara, partido batek hor kontzen dituela paretaren kontra, eta ez diela uzten aurrera egiten. Ez dakit, gauza raro asko badaude hor, eta, bueno, pues, informazioa falta, eta ragatik gainera gordetu egiten dute informazioa, eta ez dituzten kazetariak sartzen. Dena den, sufritzeko asko zere denbora gehiagi eramaten dute, zeren gateia orai dela 80 urteko liskarra da, eta orai hortan segitzen dut, eta ez da noiz arte. Baina, bueno, pues oraikon badirudi, pues, horkoak ere Gazako jendeak eta errandutera, bueno, aski nahiko da, eta bukatu bardugunekin, eta azkeneraino joango gara, baina hemen behingoz, Palestinan, behingoz bere erabakitzeko eskubidea lortu beharko dute, eta hortan ari dire zarantzari gabe, ikusiko dugu ze pasten den. Ez dugu informazio gehiagirik, dakiguna da, inbertzea jende sufritzen ari dela, jatekorik ja ez dute, edatekorik ere ez, egoera oso zail bat, eta gu berriz beste alde batera begiratzen. Gaur goizian ez zuten nuen, Tel Aviv saskibaloiko taldea ez da inon jorasten duela, baina no dago daitezke horrelako gainera hoi ez da Eurokopa eta ez da Eurodeus ere, eta alata guztiz ere horrari dira, errespetatzen dirua dutelakotz. Hau egoera gure buruak arras gutxirako ematen du dirudienez. Eta adibidez, estatu batuarrek zer diote? Estatu batuarrek dire gerra hau mantentzen dutenek. Nor dago Gibeletik, bueno, gerra guztiak. Zuk azkeneko egun urtetak usten dituzun gerra guztietan denetan hor egon dira Amerikarrek Gibeletik sartuak, eta orai ere denetan begira hor Ukrainian ere nola zeuden buru belarrik. Gaina biezazu ze gauz originala pasten diren. Bueno, hemen Venezuela zen etxairik handiena antidemokratikoa, bueno, dena deabruz gainezka zegoen herrialde bat zen hori. Eta gero bat batean agertu da oraikoa, Gazakoa, eta Venezuela, Venezuelatik pastu ziren bestera, eta bertzetik berriz pastu dire ontera. Eta denetan ari dire, gerra batetik bestera pasten gelditu gabe Amerikarrek, beti Amerikarrek Gibeletik, eta gaur Ukraina dire, bueno, arrasonak, bihar izin dire arrazgaiztuak, eta aderantziz ere, seguntan nolakoak diren Amerikarren interesak, horrelako filosofia mantendu behar dugu eta horrelako gauzetan sinetzi behar dugu gainerako guztiak. Bueno, espero ezagun asko ez luzatzea, baino pinta txarra dauka gaia. Bai, ez, eta hango jendia sufritzen ari dira, itxuskeria, eta, bueno, azken finean petroleoaren atzetik dabiltza, hori ikusten ari garena izan den aldaketa, azken egunotan izan den aldaketa, nik uste dut importantena da, Yemenek hasi delaik ere untziak zafratzen, itxasoan hasi dire izitzen, zergatik hau ez duten espero, hau ez dute dirudin, ez dute soberonki kontrolatzen. Eta hor da bitza zeren, horai ez balime dute untziak ez balime dire itxasora ateratzen al, eta zenbait konpainiak errandute ez dire laterako, hor arazo berri bat badago eta kusiko dugu horren ondorioak zeintzuk izango diren. Dena den importantena da hemen jendia sufritzen ari dela, umeak sufritzen, inolako errespeturik gabe emakumeak berdin, gauz ikeragarria eta begira deus gertatuko espaliz bezala, ez? Onat, Iruñera etortzen bagara pasaden astean, denok dakigun gaia gertatu zen, eta UPN-eko alkateari zentsura mozioa aurkeztu zioten, eta, abenduaren 28an izanen dugu alkate berria hemen Iruñan, eta, eskuineko jendea manifestatzen ari da, ez? Bai, kalera ateratzen orai. Kalera ateratzen. Bai, egoera bitxia da, eta, zenbaitzu behintzat, ni behintzat ez nuen pesatzen horrelako aurrera pausuak ematen alko zirelain denbora gutxian, ez? Dena den hor, erabat posteko hau, eta posteko da horrelako goera bat ikustea,
Espero zenuen. Espero zenuen. Ez, zergatik, beti ari ziren buru belarri hor, deabroak alde batetik, bertzeak denak aingeruak, eta, ez zagoela hor aldaketarik, baina, ikusi dugu baietz, eta gehien bat, pentsatzeko dena posible dela, mundu unten antolakuntza guztiak ere alda daitezkela, aurrera pausoak egiten aldirela, baina, landu egin behar da, eta sinetsi ere bai, horrelakoak gerta daitezkela, ez? Eta, hemen ere ikusi dugu, zeren hemen egoera bat zegoen, hemen eskuinak eta zuek zuten erabakitzeko aukera, eta beraiek egin behar zituzten denak, eta beraien kontra ezin ziteken deuse egin, ez? Eta, bat batea konturatu gara, horiek ere baztertu egiten aldirela, eta gehien bat biluztu egin dugu UPN. Zertaz, beraiek uste zuten, nahi zuten egiten altzutela, berea zela Nafarroko politika gintza, beraiek erabakitzen altzutela gure herrialdean zer egin behar zen, eta bat batean baztertu egin ditugu, urte askotako lana bat izan da, non pixkanaka beraien ustea edo apaldu egin den, eta egoera berri bat dago orai, eta egoera berri hortan, Nafarrek erabakitzen dute zer egin, ez noski, eta karo, horien alabera guk gertan genuena, ezkerrak, ezker taldea gehien boto dituen ezker taldea beharko zuela izen buru, eta hala gertatu da. Erotu dira, inork ez zuen eskubiderik hauteskundeak egiteko, behirazazu, arras demokratak agertu dire eskuinak, baina demokrata beraiek erabakitzen balin badute. Bertzen horbei sartzen balin edo muturra sortan, orduen ez dira demokratak, orduen ja ez dakit zertaz beraiek behar dute kudeatu Iruñeko udala, eta zertaz ez, Asironek edo Asironen taldea bertze taldeekin batera, ez? Hor demokrazia hor badago gehiengoak eramaten du eta kitu, ez? Baina gehiengoa ezpada nerea, orden ez, ez? Eta, ikusi dugu eta gainera pensatzen dut, hau luzerako izan dela, eta gainera uste dut oso argi izanen dela, bidezazu, zertaz eginde hau, aspertu eginelako zalde horretatik eta bertzaldetik ere, alternatibarik ez dago. Ez dago bakarrik, ez da izerri buruz adierazpenak egiteko talde politiko eta ekitaldi politikoak edo lan politikoa, baiziken eta bizimodua, biztanleen bizimodua hobetzeko eta ditugun bitarteko guztiak denen onerako erabiltzeko, ez? Hoi izan beharko luke gure filosofia. Baina zuk segitu balin baduzu pixket hemen egin den eztabaida eta hemen egin diren solasak, ez duzu ikusten bertze alternatiba soziopolitikorik aurkezten ari deien, edo ez hau eskuinei bostaxola zaio. Bostaxola zaio, ez zaie deus import, ez dute deus hitz egin zaharren egoerari buruz, etxerik gabekoei buruz, etorkinei buruz, hainbertze arazo dauden eremuan, arazo hori bostaxola importantea da hemen, demokratikoa gara, ez da zer gara, baina demokratikoa zertan da zuendako demokratiko izatea, zuek irabaztea punto. Da, hori denak nolabait ere, arkitu egin dire jendearen aurrean, begirezazua adibide txiki bat, Lizarrako autobidea egin baitzuten, la vida del camino, edo olako zerbait deitzen da, beraren kostua baino 3 aldiz gehiago ordaindu behar du, Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak horren inguruan. Horrelako gauzak egiten dituztenak, bakarrik, labriten, pasarela dela hoit, ez da izen bat ere, 1.000 euro gehiago gostada gaiz kudeaketa kaskarri imposibli izan delako, ez? Eta alde batetik, alde horretatik, beharko zen ikusi zer egiten duten, zer proiektu duten, ez? Eta hor ikusten dugu ez dutela hor mamirik, ez duela horiek egiten ari diren gauzak. Berdin, terrorismoaren kontuarekin begirezazu. Atzo gauean ere, telebistan agertzen zuten Aznar gazterik etari buruz gauzak erraten zituen, ez? Eta, horrelakoak egiten badituzte ere, ongi etorri izango dire. Gaurko egunean, gu erraten ditugun gauzak erraten zituen Aznarrek orduan, nolabait ere, gainditu nahirik, hemen bizi zen goera violentua, ez?
baina gero egunetik egunera aldatu egiten dure, eta horre badirudi, gehiago nahi dute, eta bihar ezen dute, gehiago, eta gehiago, ez dute bertzen diskursorik, ez dute gure gizartearen dako inolako alternatibarik, bakarrik nahi dutena da beraiek, irabazi hauteskundeak edo eskuratu hauteskundeak ematen diguten erabakitzeko aukera, beren sakela betetzeko, beren txuleriak egiteko, baina honez naski gizarte hau unekin, gizarte hau hobetzeko, gizarte hau aberasteko, gizarte honek dituen aukera guztiak aprobetxatzeko, ez? Bostaxula zaio hau, nahi duten gauza bakarra da, beraiek kudeatu, eta, ekitaldi inbeste ditu. Nola eraten aldute, ez da zer nolako taldeak ezin dela aurkeztu terrorista delako, bidezazu, Lizarrako, Montejurrako irtera famatu hartan hori da ez izamatu urte gertatu zena, hortxen bi hildako izan ziren, Aniano eta Pellejero, García Pellejero, eta nork hil zituen? Pepeko buruzagia zegoenan buru, beraiek ordaindu zuen hoien hotela fatxa, mundu guziko fatxa bildu baitziren pistolak eskutan, hoiek egin zuten, eta hoiek horreia idire erraten, ez da nor behar duela, ez da zer erabaki, zer erran, ez da terrorismoari buruz, indarkeriari buruz. Hemen terrorista bakarra zuek izan zarete. Noiz eskatu duze barkamena, noiz erran duze, argitu zer pastu den. Deus ere, isili bestadera begira, eta inork ez du gaioi jorratzen. Jasta, hemen isilpean, baina ez Fraga Iribarren Pepeko fundatzailea zen horren arduraduna. Zertako estate hor sartzen, zertako ez dioz herri eskatzen. Bostaxeola zaitzuelako zuei zindarkeria, bakarrik gertatzen dena zuekin da, nahi duzela, inondik handik edo hemendik ere, nahi duzela, agindu, nahi duzela horregon deusik egin gabe, ongi bizitzen, berze jendetaz kezkatu gabe. Eta gainera, nolabait ere uste zuen arrokeriak mantenduko zaituela poderean betirako. Eske gainera, beldur dira ez, Iruñeko udalaz gain, kolokan jarri dira hainbat, hemengo hainbat auzo edo hiri aipatu direnak Barañain eta holan, eta beste hainbat, eta orduan beldur dira, eske momentu honetan kolokan daude haien burua. Nafarroa gerran izan dugu hainbertze lekutan eta hainbertze demoraz, Navarra es cuestión de estado. Nik ez dakit ze demonio pasten den, baina Nafarroak beti badu zer egina eta Nafarroak egiten dituenak badute ondorioak badituzte, edo zer egina badute estatu osoan, eta hemendik kanpo ere bai. Eta orai ere horrelako zerbait da. Zuk usi duzu igandean hemen estatuko indar guziak, ordezkariak, hemen zeudela nolabait ere hor zerbait egin egirik hor buru belarrik gai hortan sartuak, ez? Eta gainera, Iruñeko probintziko alkatetza baten aldaketa besterik ez zegoen. Baina, izan da, Nafarroak beti Espainiako ideia hoi, edo talde hoi aldatzerakoan edo sartzerakoan, beti problemak ekartzen ditu. Beti izan da hola, eta da, bedezazu, konkistatak gero, hemen ez zegoen ez da gobernadore zibilik, ez da arzapezpiguik ere bertakoa zirenik, kanpotik ekartzen zituzten, autoridade izan zitezkenak, ekartzen zituzten kanpotik, beldur zutelakotz, mengoak berela altxatuko zutela burua, eta beste zerbait eskatuko zutela. Ez, oraindik hortan gabiltza. Unen aintzineko izaten daiteke, estatutua onartu zela ega mejoramentu, deitzen bat zuten berdin da, gauza berdina zen, hoi egin zutela. Ze pasten zen orduen? Orduen ere pasten zena, izan zen, ez zutela referendurik onartu, berze Estatu Espainiarreko leku guzietan referendum batekin onartu zen beraien autonomia. Nafarroan ez, zertaz beldur zirelakotz, orduen ere kontrakoak irabaziko genuela. Eta zuk geratu duzu, baina zer demonio da hauek demokratak, zertaz Nafarroan horrelako gauzak? Badakitelakoz Nafarroan ikuspuntu kritiko zabal bat badagoela, eta gainera jendeak ere, gizarte desberdin bat dago. Eta hortan gabiltza, eta hortan gaude, eta horri beldurra diote, eta gainera beraien egoera personalak ere aldatu beharko dituzte. Zerengatik, gobernu bat aldatzen denean,
inbertze jende eramaten du berarekin, bere laguntzaileak, teknikoak, eta segun zeinek irabazten dituen hauteskundeak, horrelako taldea dago eta horrelako jendea daude, eta bertzean berriz bertzeak. Baina, jende hauniz izaten da, gibelian ere interesak dituenak, gauz bat aukeratzera edo bertze bat egitera, ez? Baina, hor dago Nafarroak estatu gaia da, eta horrengatik buru belarri sartu behar dugu. Bertze gauza raro gertatzen dire hemen, bertzetan gertatzen ez direnak, baina guk eskuratu, eta hau eskuinak badaki. Eskuinak argi du hau, ez? Eta, horrengatik ere, nahi gehitu guri desagertarazi pantailatik, baina, zorionez, gero taltoago gaude, eta gainera animeleko besta eginen dugu 28an, zeren eta demokrazia hor agertzen ari da, zuek animeleko erabaki hartu du, eta horri proetxoa behar dugu, eta hori onerako izan behar du gizarte hau aldatzeko, eta egiazko baloreak eta egiazko kudeak eta soziala eta demokratikoa aurrera eramateko. Zuk uste mozioak eragina izanen duela Espainiako gobernuan PSOE eta Bilduren arteko harremanean? Ja badirudi zer nahi elkarren kontra erraten ari direla, baina, zaude lasai ez horri biliko dira aldutena bere ganatzen, baina, lasai alde horretatik, zeregatik, hau demokrazia da, eta hartutako eta egindako erabakiak, horiek demokratikoak dire erabat, eta gainera, gehiengo bat dagoelako gertatu da. Ez da pastu beste pistolekin etorri direlako, eta ez da izan egin dutelako, baizik, eta, botoen ondorioa da. Eta, isildu bakarrik beraien jendien aurrean, hori agertu behar dute ere indartsu bezala, ez da izaren defensan beraie direla bakarrak eta horrelako txulokeri batzuk agertu nahiko dituzte, baina, horrek ez gaitu gehiagik eskatzen, nik uste dute lehenengo pausuak emantzak gero, oraia ondokoak ere erresago izango direla, eta pixkanaka denetan gauzak aldatzen doazen behingoz, eta guk gainera bilatu behar duguna, ez da bakarrik diskurso hobe bat egitea edo nazionalitatea bakarrik hau antolatzea edo ez guk hemen egin behar dugunare bada, gizarte berri bat egitea eta hor sartzen dira, arazo lurraldetasunaren arazoak, hizkuntza, harreman sozioekonomikoak, ikasketaren aukera denentzako, erran dut hor, animeleko lana badago egiten bertze gizarte bat antolatzen, eta hortan bai aurkituko gaituztela buru belarri sartuak, eta hor ezkerrak asko badu errateko, eta gainera, sinesten dugu, oraiko 3 urte hauetan ere, alternatiba bat antolatzen ariko dela, nahiz eta pausua mantxo eman beharko diren, zerengatik bertzekin batera egin behar den dena, baina, aukerak izango ditugu zalantzarik gabe, eta gizarte hobe bat aurkituko dugu hemendik 3 urten buruan. Nola espero duzu legegintzaldi berri hau, adibidez, pentsioen gaiaren arira? Bai, begira, gauzak aldatzea beti zaila izaten da, eta nik uste dut gauzak nolabait landu egin behar direla. Egidezazu hori dela, 10 bat, hilabete edo, Arnaldo agertu zelek eta erraten zuenean, guk botoa emango geniola ezkerreko taldeari, gehien izango zuen ezkerreko taldeari, honitze gertan genuen, joder hau aldaketarete badago edo lehenengo egunetik hain garbi eta hain argi ez proposamena egitea, horrek ere izan ditu ondorioak pixkanaka, dene jakin izan dute zenolako aukera bazuden lanean elkarrekin aritzeko, eta zintzotasunaren onzagoen, nik uste dut argi gelditu dela ez. Eta horrekin pozik egon behar dugu, eta hor badakigu nola ematen diren pausuak, eta horrelako pauso gehiago ere emango ditugu, pixkanaka, zerengatik, alde batetik, behar duzu jendearen ulermena, iratzarri, eta konturazi jendeei, aukera badaudela bizi hobe bat izateko, eta aukera uniz bat ditugula hor, eta pixkanak egin behar dugu, eta lehenik jendeari, gero taldeei, zerengatik taldeak ere dira aldatzen beraiek egun batetik bertzera erabakitzen dutelakoz, baizik eta pixkanaka konturatzen doazelakoz, zer aukerak izaten aldituzten,
olakoa balime daude kudeaketan edo bertze batzu balime daude kudeaketan. Ez hor lan handi bat badago denak irabazi, denen borondatea irabazi behar dugu pixkanaka, eta erakutsi alternatiba soziopolitiko desberdinak ezkertiarrak lantzen ditugun einean, jendearen onerako lanian ari garela eta jendeak ere pixkanaka konturatuko da eta ohartuko da horrelako aukerak importantea direla beren bizikalitaterako. Eta zer diozu Espartzak emandako deklarazioen inguruan? Ze Twitterren egonda azken egunetan atope. Gutxienez Twitterren? Bai, egon dire kristuen animeleko astakeria gerraten ustez da beren jendea horrekin lasaituko zen. Azken finean zerran behar dute bere jendeari. Nik ulertzen ez dutena da nola Espartza ez zuten aldatu, horrei dela 3 urte edo azkeneko kongresuen nola ez zuten behingoz baztertu eta utzi eta hori gabe hasi ez, baina beraien interesak ere defendatzen dituzte eta personala bakotxa berea eta hori gertatu da ez, baina zer nahi erranta uste dute, nolabait horrekin bere jendea lasaitzen dute ez, igendean, pasaden igendean unet torrite alako gauzak erraten zituztela eta zerbait erran behar, irakutsi behar oiu batzuk, sakando petxo navarro, hor nahi zuten zerbaitekin baina. Horrek ematen du egun baterako, baina hori nahi zuten pixkete lasaitu beren jendea, beren malaletxea edo ateratzea ez, baina eta gero duintasun pixke beharko lukete. Behar dute jakin non dauden zertan nahi diren, ez nahi duten gauza erraten alde batetik animeleko astakeriak eta adjetiboak erabiltzen, eta bertsaldetik ere mehatxuak. Badirudi mehatxurik gabe deus ez dagoela, zu ez zaude hor mehatxuak egiteko, eta zu hor bat zaude eta alkatetzak ez baduzu lortu, zuregatik da, zu ez duzulako deus kudeatu. Orain dela 5 urteren nola pastu zen, motorista bat igorri baitzuten, barzinak igorri baitzuen zuekoik kanporatzeko, eta orduan zer egiten zen duten, nolako gauzak gertatzen zirelek. Hor zaudete orai, aztertu zaitezte ez duzelakoz balio ez da kudeatzeko, ez da berzetaz kezkatzeko, ez onerako zerbait bide berria jorratzeko. Berzetarako balio ez baduzue, zoazte zuen etxera, eta hasi zuen herritik, zuen barridetik, gizarte honi hobekuntzak eta sortzen. Eta ordean, denek hobere egingo dugu. Bino, haserre handiena badirudi badutela PSN-ekoekin, ez? Esaten dutela haiekin amaituko dutela edo zein harremana, gero izan zuten Nafarroko gobernuko pleno edo bilkura hori eta joan ziren. Behar dute, beraiek orai behar dute, lehenengo guze behar dute beren malaletxe atera. Eta beren malaletxe behar dute zabaldu taldeko jende guziei. Ez, badirudi, hoi eginez, hauen eko luketena da gainera zueko zenbait jende aldatzea. Eta saiatu dira zer, hor, badago idatzi bat agertu argitaratu zutena, eta hor zeuden ez bakarri Felipe eta Gerra baitik, eta bertzein hemen konseilari izan dakoak ere agertu ziren. Berehala desagertu zen, eta hori ez dute erabili gehiago. Hauek nahi zuten hor zueko zenbait jendek, eskuina direna gainera, nahi zuten horat pastu baina utz egin dute, eta hemen azkenien ere podorea duenak ematen ditu gero postuak eta egiten ditu gero aukeratzen ditu zeintzuk gain diren zerrenda batean eta bertzean, eta hauteskundeak hurbiltzen diren einean, nerviostu egiten dire eta beraien delomioke hasten dire denak aldezka ez. Eta hor dago gaioi eta hor daude jende horiek, nahiko luketenak, aukera izan, beraiek peperekin, elkarrekin zerbait egitea, ez dutelakoz, Sánchez ere ez dutelakoz kontrolatzen, Sánchez ere beti arriskuan jartzen du bere postua, baina beti aurrera ateratzen da, ezagit hau katua bezala bizi asko ditu gizonunek, Eta hor dago, behar dute irakutsi hor daudela, dardartu daudela, eta gainera, nolapait ere lortuko dutela, tarrazoia dutela, eta hori nahi dute beren buruan sartu, eta beren ingurukoen buruan ere sartu. Gu badakego animeleko pausuak eta gehien bat oso pausu sendoak ematen ari direla, ari garela bertze taldeetatik, eta aurrera egiten ari garela abiadura handian, eta gainera oraindik ere, hori zabaldu eginen dela askoz ere gehiago. Pazientzia, lana eta konpromisua. Horrekin aurrera joango gara eta erraten aldituzte, nahi dituzten astakeri guztiak,
azken finean astakeriak erran ez da deus aurrera pausorik egiten, baizik eta lanean isil-isilik konbentzitzen, azaltzen, irakusten eta konprometitzen. Eta hori denak elkarrekin batuta aurrera eginen dugu bai ezkerretik, bai abertzalen garenen aldetik, aurrera eginen dugu berriz ere. Eta hurrengo astean ere, abenduaren 28an, alkatetza aldatzerak orduan ere eskuinekoek konbokatu dute elkarretaratze edo manifestazioen bat, ez? Lehenago bertzaldetik aukeratu edago, eskatu edago Osa, Iruña egonen da bananduta, ez? Egun horretan egonen da pixka. Gainera badaude, bi eskaera, karo bat PPkoak eta bertzean. Eta, bueno, pues, lehenengoa eskatu zen Iruñeko udal plazan egiteko, da gurea. Osea, kusiko dugu gero, pues... Izanen da, divertigarria gutxienez izanen da. Bai, bueno, betire beldur pixket ere ibili behar da, zerengatik hauek badakizu nolakoa diren. Eta gainera ez da oso ongi ikusten politikari diren bakarrik edo bertzegiseko personaiak ere badiren ere. Erren edut, historikoki talde guztietan beti erabili izan dire tresnak, erabiltzen diren tresnak horrelako gauzetan salsa sartzeko eta gainera ikusiz nola dauden berotuak eta nola dauden erretak edo zen gauz gerta daiteke eta kontuz ebili behar da, utzi gizarteari bere pausuak ematen, berak markatzen duen abiaduran, baina ez lau ero diren. Bidez ez du, erraten zuten, hori dela egun batzuk hor izan ziren, Suizan izan ziren bilera batzuk edo, eztabaidatzeko etorkizunari buruz eta, bueno, uste duten SOE eta PPko zenbait jendeek eta hor erraten zuten, kanpoan behar dute, kanpoan erabaki nahi dute Nafarroko etorkizunia, ez da gizerta baki zer. Zore berriz beraiek Madrilera badoaz, Madrildik ekartzera une jendea, hemen nola baitere Nafarroatik kanpo. Osea, beraiek egiten balin badute Nafarroatik kanpo, orai egiten ari diren bezala Madrilen, oso ongi egina dago, horri buruz ez dugu duzer. Bertzek egiten badu horrelako zerbait, Nafarroatik aparte bileraren bat egin edo, Nafarroatik kanpo, Nafarroak endu nahi dute, ez da izerta bakizer. Detailetxo bat. Beste hori dela ez zenbat urte egintzen ere beste manifa bat, Aznar karrik eta Navarra no se vende, erraten zuen orduen esloganek. 6 milioi euro, 6.000 euro gostatzen abioia Aznar ekartzeko manifa horretara. Osea, beraiek gastatu behar dutelaik ez du inolako problemik, beraiek zerbaitin behar dutelaik ez du inolako problemik, irabazten ari gara. Irabazten ari gara, egia agertzen ari da, eskuin muturra Nafarroan 3.000 eta ez izan bat persona hilta gero poderian egon dena inbertze urtez galtzen ari da, eta hoi da aurrean daukagun errealitatea, ez? Horrekin pozik, horrekin konten aurrera egiten ari gara, eta bueno, pues, guazen gure indar guztiak ere hor jartzen, pixkanaka, presa gehiagirik ez dugu, baina hor segituko dugu sendo, gehien bat, sendo pausuak ematen. Bueno, hurrengo baten hemen elkartzean izanen dugu alkate berria eta espero ezagun gure hurrengo elkarrizketak izatea albiste on gehiagokin ez, Iruñaren kontura. Eta hori, beti bezala plazer bat izan dela, eta, bueno, nik uste ja hastia dela esateko urte berrion, ez bagara ikusten. Bai, biarrazoiengatik egutegiak ala markatzen duelako eta egoera soziopolitikoak ere hoxen erraten digulako. Hori da, mi esker Patxi. Bai, ez da zeren. Listo. Bueno. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dez. Gaur hodei gehiago. Kantauri isurialdean hodeiak izango ditugu goizean goizetik eta ostartekin tartekatuko dira. Hegoaldean berriz giroa eguzkitsua izanen da oro har, naiz eta leku batzuetan kosta egingo zaion lainoari desagertzea. Arratsaldean hodei gehiago iritsiko dira eta arratsalde gauean zerua ia erabat estalita geratuko da lurralde osoan. Nafarroa hegoaldean izan ezik.
Azken orduetan zirimiria egin lezake itsasertzetik gertu. Haizea ahula ibiliko da eta temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira kostaldean eta nabarmen igoko dira aurreko egunean behe-lainoa iraunkorra izan zen lekuetan. Asteazkenean euria. Zerua estalita egongo da eta ia egun osoan euri txikia egingo du. Hala ere, une batzuetan zaparrada mardulagoak bota ditzake Kantauri isurialdean. Horrez gain, haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da goizaldean, eta zakartu egingo da une askotan traba eginez. Temperatura minimoak igo egingo dira eta zaila izanen da izotza egitea. Temperatura maksimoak barnealdean jaitsiko dira eta kostaldean ia ez dira aldatuko. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Asier Burrunekin gaude, Nafarroako korrikaren koordinatzailearekin, arratsalde on eta ongi etorri. Baita zuri ere, esker mila. 2024a gerturatzen doa eta korrika ere, honekin batera, martxoaren 14-ko 24 izanen da Irunetik Baionarako ibilbidearekin, eta hurrengo urtekoa 23. edizioa baita, ez? Hala da, 23 edizio Euskararen aldarria korrika eginez. Eta kanpainarekin abiatu zarete ja da? Bai, aurreko hilabetean aurkeztu genuen korrika, egiarran AEKak ez dio inoiz uzten korrika kanpainari, kakotzen artean jarriko dut. Zehorrari gara korrika bat amaitu eta berehala urrengoaren prestaketei ekiten diogu, baina, bueno, zuek egiarran frutuak ikusi dituzue hori aurreko hilabetean, orduan aurkeztu genuelako 23. edizio honek ekarriko duen leloa, ekarriko dituen koloreak, hasiera bukaera eta bar luze hori. Eta zelberu ditu hurrengo urteko korrikak? Bueno, zoritxarrez, hurrengo urteko korrikak, lehenengo korrikak zuen helburu hori bera du, ez? Batetik, Euskararen normalizazioan aurrera pausoak eman, eta, bueno, azken hilabete honetan gainera asko hitz egin dugu oldarraldiaren inguruan, bai medioetan, bai kalean, eta egoera, hor dugu, ez, egoera jarraitzen du bere horretan, edo, bueno, oldarraldi baten bueltan gaude, eta hori ikusita, ezinbestekoa kalera ateratzea, eta kasu honetan kalera ateratzea korrika, errepikapen korrika lortu behar dugulako Euskararen normalizazioa. Eta gero bertzetik, bueno, AEKaren dako diru iturri garrantzitsua da korrika, guk egiten dugun lana egin ahal izateko korrika beharrezkoa dugu, eta, bueno, horregatik zuzen ere egiten dugun kanpaina, korrika laguntzaileak, eta, bueno, gero sakonago aztertuko ditugun hori guztiak. Gainera, Baionan amaitza ez da ausazko zerbait, ez? Beraz, nahita egindako zerbait da, ez? Bai, bueno, nia aitortu behar badizuegu, guk bukaerak urtetik urtera zehaztuak ditugu, herrialdearen arabera egiten dugulako bukaera, eta hasiera ere, bueno, kokatzen dugu aurreko korrikako bukaera herrialdean hasiko da, ez? Aurten ongi aipatu dugu moduan Irunen hasiko da, Gipuzkoan, bueno, ausartuko nintzateke erraten Irun badela, edo berran da, Gipuzkoa agian daukagu guztiok buruan eta erratu jo, Gipuzkoan Euskararen egoera, ez, ze kontatuko digute Gipuzkoarrek, beraiek egoera ona bizi dute, arnasgune bat izaten aldugu guk gure barruan, bueno, igual Irun daukagu hola arnasgune ez den hiria edo herria, eta korrika hasiera honekin lortu nahi duguna da berpiztea Euskaldunan grin hori eta Euskaldun horiek aktibatzea Euskaraz hitz egin ahal izateko. Eta Baionaz galdetu didazu, eta bueno, Baiona hiriburuari zegokione aurten bukaera, eta ausazkoa izan edo ez, bueno, gehien bat aurten zegokion, eta egia da, gero korrikak hori ongi ekarri dela, eta gogora ekarri behar dugu, hiriburu guztiek ez dutela egoera bera euskararekiko, eta kasu honetan Baiona. Hemendik hitz egin da igual
errezago ulertzen aldugu, ez, egoerak izan daitezkelako antzekoak noizbait parekatzen alba dira. Eta aurtengo leloa Arroherri, ez? Jarri duzue, zergatik Arroherri? Bai, aurtengo leloa hori da, ez? Asmoa dugu aldarri, alai eta trinkoa egitea gure aurtengo leloarekin, eta, bueno, osatuta dago arro eta herri hitzekin. Iruditzen zaigu, bueno, garaia dela arro gaudela adierazteko. Askotan euskaldunok, konplexutetik bizi izan gara edo konplexuetan erabate sartuta, orduan bere garaian ahaldun du ginen, korrika batean, eta orain ahalduntze horretatik adierazi behar dugu, arro gaudela, ez, gure burua baieztatzeko ordua dela, ez. Adierazi behar dugu ozen euskaraz bizi nahi dugula, komunitate baten parte gara euskaldunok, euskararen parte gara euskaldunak, nonbait bizi gara euskaldunak, eta hori arrotasunez adierazi behar dugu. Eta azpimarratuko nuke gauzatxo bat, edo adieraziko nuke gauzatxo bat, arrotasunez adierazi nahi ditugu gauza guztiak aurten, korrika gainera, baina ez gaude konforme, eta hori ere argi utzi behar dugu. Ez gaude konforme gaur egun bizi dugun egoerarekin, ez? Euskararen normalizazioa bizkortzeko beharrezkoa da herritarren kontzientziazioan eta aktibazioan eragitea. Jakinda, guk herritarrok ez dugula daukagun egoeraren erantzunkizun osoa, ez? Erantzunkizun guztiak parte bat badugu, baina ezin diogu gure bizkarrari motxila hori jarri. Guk argi adierazten nahi dugu norbanako badugula zer egina, baina horretaz gain iruditzen zaigu instituzioek dutela rol oso garrantzitsu bat, ardura handia dute, hain zuzen ere, beraiek direlako egunerokoan medioetan isla dutenak, bai periodiko, bai telebista, beraiek egiten dituzte legeak, eta beraiek hartu behar dute arrotasuna, eta arrotasun hori hizkuntza politika ausart batean irudikatu behar dute, eta zalantzari gabe baliabide ekonomikoak emanez euskararen normalizaziorako urratsei edo egitasmoei. Lehen aipatu izkiazu koloreak, ze garrantzi dute koloreek aurtengo korrikan ba? Bueno, nik uste dut koloreek garrantzia dutela gure bizitzan, ez? Eta koloreek ematen digutela bizipoza, zergatik ez erran nola, ez? Aurtengo edizioa koloretsu dator, norbaitek erran dijo, aurrekotan ere koloretsu heldu da, bai, baina lortu dugu 23. Edizio hau ere koloretsu etortzea, ez? Eta garrantzia du, zelen azpimarratu dut, ez? Aldarrikapen tinkoa da, baina aldarrikapen alaia ere bada. Eta arrotasuna adierazten aldugu momentu batzutan jarri beharko dugu serio, eta segun zeintzu diren gaiak, baina nik adieraztea arro sentitzen naizela euskalduna izateko alaia da, eta alaitasun hori, atzean ezakit ikusiko diren kolore batzuk ere jarri ditugu hemen atzean, eta kolore horiek alaitasuna adieraziko dut. Orduan, nolabait irudiak lotura izanen luke egiten ari garen aldarriarekin, ez? Behin ahotsari irudia jartzen diozunean, alaitasun hori eta gorpuzten da, edo. Duela egun gutxi batzuk aurkeztu zenuten abestia, Arroherri, nola ez, tituluarekin, ze nolako abestia da urtengoa, ze diote letrek ezagit, konte guzu pixkat? Abestia Maite Arrota Jauregik, Mursegoko musikariak gidatu du, berak egin du inurri eta laborategiko lan hori, nolabait azaltzeko, eta galdera horiek igual berari egin marko zenizkioke, nik kontatuko izut, igual bere ahotik edo bere hitzetatik jaso dudana. Batetik abestia berak definitu du, edo beraiek definitu dute pop barroko moduan.
beraiek oso pozik daude egin duten abestiarekin. Abestiak arro eta herri aldarri hori irmo hartu dute, ez? Bere zentzu osoan, eta saiatu dira, nik uste dut, abesti alai bat egiten eta dirazten harrotasun hori. Horre hitz joko batzuk daude, eramaten gaituzte teknologiara, eramaten gaituzte aspaldiko urteetara, esaera zahar batzuetatik ateratzen aldiren esaldi edo hitzak, norberari abestia entzuten denean igual etorriko zaizkidan bat talde gogora, nik denetarik entzun dut, baina aukeran nahiago dut ez erran, egun ere oso modako dago spoiler, ez? Eta orduan spoilerra egin baino, jendeak entzun dezala eta ikus dezala, etorri zaion Euskal Herriko talderen bat gogora, etorri zaion Londoneko talderen bat gogora, eta edo pelikularen bateko zatiren bat gogora, irudiek ere ekarri dizkigute hainbat korrika, lehenengo korrikako irudiak izan ditugu. Orduan, jaso du korrikak duen aldarria, urteetan ekarri duen aldarria, eta ekarri du oraingo 2024 urtera, arrotasunez erakustera, herri bat garela, komunitate bat dagoela horren atzean, ez? Korrikaren lekukoaren atzean, lekukoa normalean pertsona bakar batek eramaten du, gauza asko egon daitezke pertsona horren atzean, baina gero bereziki datorren atropelo bat da, ez? Eta gu gara komunitatea horren atzetik, eta hori oso garrantzitsua da. Hori esan nahi nun, bideoklipa sortzerako orduan, sartu dituzue artxibozko irudi batzuk, ez? Badago hor pixkat, retro, vintage, pixkat, nola izan da horren sorrera? Ez dizut nik erantzunen, hori bideoklipa egiteko, Maiterekin bertzekide bat ibili zen, eta orain ez dizut errenen hori izan zen, eta berak egin zuen nolabait sormena, eta sormen hori bai izan da pixkat azaldu dudan honekin, ez? Nondik sortu den korrika, zer ekarri nahi izan duten beraiek ere korrika bestearekin, eta hasieratik honainoko ibilbide garrantzitsu hori, ez? Nola aparte hartu dezakegu korrikan, ze badaude modu ezberdinak, ez? Bai, 11 modu, zukerran moduan 11 modu dago korrikan parte hartzeko. Orain adibidez, korrika abiatu bezain pronto aurkeztu guenen korrika laguntzaile kanpaina. Korrika laguntzaile kanpaina da, seguramente ikusi duzue kalean pina, eta nolabait korrika laguntzaile den pertsona horrek baditu hainbat abantail gurean, eta batetik da astero egiten dugu zozketa bat korrika laguntzaileen artean, izan daiteke landetxe baterako egonaldia, izan daiteke ardo kutxa bat, horrelako opariak banatu ditugu, eta gero online dendan edo gure korrika kulturaleko ekitaldietan korrika laguntzaileek merkexiago izaten dute horiek eskuratzeko aukera. Orduan hori bada modu bat, korrikarekin laguntzeko, 15 euro balio duena. San Anton dendan hemen Iruñean korrika denda irekita dago, baina ez zuelik San Anton denda, gero euskaltegi guztien bueltan hortxe badugu materiala salgai eta aukera izanen duzue ukitu eta gustatzen zaizuena erosteko. Eta gero korrika iritsi baino lehen, horiek gutxi gora bera ditugunak, eta gero korrikan kilometro bat eskuratuta izan daiteke aukera, eta ez soilik kilometro bat eskuratuta, hori gure helburu ekonomikoari begiratuta ehuneko ehunean lotzen da, baina ez ezagun ahaztu euskararen normalizazioan urratsak eman nahi ditugula, urratxoiek korrika egin nahi ditugula, eta aurten gainera arro, eta horretarako kalera atera behar dugu, kalean egiten aldugu korrika pasatzen garenean, lasterka egu ere batzea, espaloian egon, espaloitik txalotu, balkoitik txaloak egin gure banderola erosi baldin badugu, bandera hori ere balkoietan jarri, hurbiltasun horrekin ere parte hartzen aldugu korrikan. Lehen aipatu duzu kilometroak erosiz lagundu dezakegula. Beraz, askok dugun galdera egingo dizut, nola erosten da kilometro bat? Normalean
jende igual Iruñeko bulegotik pasatzen da, edo Nafarroa abildua korrika.eus helbidera idazten du galdezka, hurbilen duen euskaltegitik pasa eta hor ere informazioa izanen du jendeak, eta web postan behin korrika ibilbidea aurkeztuta, ze oraingoz soilik hasiera eta bukaera dakigu, baina ez dakigu nola lotuko dugun Irun Baionarekin, behin hori aurkeztuta gure web horrian herri guztien informazioa agertzeaz gain, ikusiko agertuko da, nola iristen algaren kilometro horiek eskuratzera. Eta normalean jendeak nola erosten ditu kilometro horiek? Taldeka, bakarka, ezakit, kolektiboka? Bai, hainbat modu ere, eta gutxi gora berazuk aipatu dituzu guztiak. Kuadriek erosi hori dituzte, eta kuadria horiek izaten dira batzutan lankideak, bertze batzutan lagun kuadria poteoan ateratzen diren kuadriak, agian talde batean ibiltzen direnak ere, kolektiboak izan daitezke, eragileak, lantegiek erosi hori dute, hemen bueltan adibidez, Iruñerriaren bueltan korrika batzordeek erosi hori dituzte kilometro asko ere, herrietan korrika batzordeek edo euskaltegiaren bueltan ibiltzen direnek erosi hori dute, eta horrela lotzen dira gutxi gora, baditugu ere dantza, elkarte kulturalak eroste dituztena, dantza taldeak, norbanakoren bat ere izan daiteke, berak nahi duelako berak egin, edo batzutan familia, ez? Hola, askotariko taldeak edo hainbat lagun biltzen aldugu eta modu ere kilometroak erosteko. Behin kanpaina abian jarri duzutela, zein momentutan zaudet orain, noiz jakinen dugu berritasun bat? Momentu honetan ibilbidearen zehaztasunak idazten ari gara, gutxi gora bera uler dezagun guk ibilbidea, aspaldi daukagu erabakita zein den ere mapan egingo duen trazo hori edo, ez? Baina, orain zehazten, Iruñeko Donibane auzora zein ordutan helduko da, horia zehaztu dugu, zen izanen da zenbakia, orduan horretan ari gara momentu honetan asko. Korrika kulturalaren bueltan egiten ari garen zerak ekitaldiak ere asko lotuak ditugu, baina bertze batzuk orain ari gara lotzen, eta eguneroko informazio batzuei ere elkarrizketa direla, edo olakoei ere bide ematen korrika batzordeak sortzen ari gara, hainbat herritan orain ikusiko dituzue korrika batzordetarako deietarako kartelak, eta urtarria bihar da, bereziki orain oporrak heldu direlako, urtarriaren lehenengo astean iretako izango da 8tik aurrerako hori. Hor ziurrenera ibilbidearen inguruko informazio zehatza jakinen dugu. Horri jakinda ere otsailean hasiko gara kilometron kudeaketarekin, emanen diogu jendeari tartea, aztertzeko, ikusteko, bilatzeko lagun talde bat kilometro askura aktualizateko, edo baldin badakite, ongi pentsatzeko zeintzuk diren beraien alternatiba guztiak. Korrika kulturalaren baitan antzeko aste honen bukaeran ez baldin bada urrengo horretan izanen da, lehen egan duan bezala urtarrian 8tik aurrera, eta urtarriaren 8tik aurrera, ziurrenera mugarri komunikatibo hainbat izanen dira, ze, mugimendua martxan jarriko da. Urtarriaren 14an, kalkuluak gaizki egiten ez baldin baditut, 2 hilabete faltako dira korrikasteko, beraz, pentsa zenbat mugimendu egoren den herri eta auzo guztietan. Eta nola hartzen duzu aurtengo erronka? Gogokin, indartsu, nola ikusten duzu jendearen jarrera? Hemen etxean haekan oso gogotsu. Korrika guretzat, ez dut ukatuko lan handia da, estresa sortzen digu, baina ikaragarrizko akuilua da, lanean jarraitzeko ikusten baituzu
komunitate bat dagoela atzetik, ez? Eta momentu batean gainera komunitate horrek erabat gainditzen zaitu, eta zu behiratzen duzu aldetara jende guztia daukazu zurekin bat egin nahi duena, eta Euskal Herria berreuskalduntzeko urrats hauetan eskua luzatzen dizuna eta lagundu egiten duena. Ez orduan, 2 urterik behineko neke eta estres hau ongi etorria da, ze gero txute handia da guk lanean jarraitzeko. Eta jendea, nik erraen izuke jendea gogotsu dagoela. Ni hemen nire bueltan bai jende asko galdetu ea noiz jarriko diren noiz jakinen dugun ibilbidea, ea noiz pasako den gure, hola galdetzen dut gure auzotik, noiz pasako da gure herritik, ez? Holako hainbat mezu ere jaso dute kilometroen inguruko informazioa eskatzeko, dendak jarri ditugunean postuak kalean jendea hurbildu da eta jendeak gauzak ukitu ditu eta horietariko askok erosi dute, eta korrikako gauzak ikusten direnean nik beti irrifartxo bat ikusten dut, eta horrek temperatura ematen diguna da, hoxe ez, jendeak baduela gogoa. Zer suposatzen duzuk uste korrikak Euskal Herriarentzat? Zer nolako mugimendua da hau? Hau da Euskal Herrian dagoen mugimendurik handiena. Niri, ipurdia jarri zaila solik pentsatzearekin. Honek mugitzen du barruak, emozio karga handia ekartzen duelako korrikak, eta emozio karga hori norberari galdetu beharko genioke, norberak berea duelako, baina nik nire ikuspegi honetatik emozio karga horrek asko du euskararengatik egiten ari garen lanarengatik, ez? Aktivismo hori egunero altxatzen garenetik aktibatu nahi dugunok errepikapen sari bat izan daiteke korrika, ez? Edo horretan ikus dezakezu ez zaudela bakarrik. Ikustea Euskal Herriko edozein herritik pasa eta euskara entzuten ahal dela zoragarria da. Nafarroak eratea tuteratik baztanera joan gaitezkela euskaraz hitz egiten momentu batean ahaztuta lege apartheida esartzen duen lege bat dugula, zoragarria da, eta oraingoz inorez da iritsi nidaki tuteratik korrika baztanera, baina igual bai mugitu da kotxez eta baztanen tutera horrek korri egin du edo alderantziz, jendearekin harremanak egitea. Euskal Herrian holakorik ez dago, mobilizazio erraldoi asko existitzen da, baina oraingoz nik uste korrika dela hori lortzen duen bakarra, eta ez dezagun ahaztu hori lortzen duela euskarari esker eta euskararen normalizazioa eta euskararen sustapena bilatzeko. Basier, geratuko gara zuen esperoan xehetasun gehiagoren zain, mila esker egiten duzuen lanagatik eta urtarrilean hitz eginen dugu ibilbidearen inguruan eta gauza gehiagoren inguruan. Oso honi nahi duzuenean elkartuko gara, ea hurrengoan estudioan izan daitekeen, batzutan daukagun lan guztiarekin zaila da mugitzea. Eskerrik asko zuei eta zorionak zuei ere euskararen alde harro suposatzen dut egiten duzuen lanarengatik. Mila esker. Agur. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.